Egunon guztioi. Santu guztien festeburu honek poza eta itxaropena sortzen digu gugan. Poza, gure zenide ugari bizitza honetan, Kristorekin bat egin ondoren orain zeruko zorionean bizi direlako. Itxaropena, haien ereduekin eta laguntzarekin guk ere Kristoren bide hori bera egin dezakegulako eta santuen zorionera iritsi. Santuekin bizi dugun batasun misterio hori Eukaristian eta berezian agertzen dela jakinik, ospatzen dugu esker onezko batzar hau. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Zenide maiteok, itxaropenez beteri jo dezagun Kristoren gana, eta eska dezaiogun geure bekatuen barkamena. Jesus jauna, zuzara jaingoikoaren santua. Erruki jauna, Jesus jauna, zuk santu izatera deitzen gaituzu. Kristo erruki, Jesus jauna, zuzara santu guztien zaria. Erruki jauna, Erruk dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
Aintza zeruetan jainkoari, bakean horrean gizonari. Baina dieta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatu azu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean horretan gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita algoztiduna, gorespen esori. Aintza zeruetan jainkoari, bakean horretan gizonari. Jesucristo jainko jauna, aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakean horretan gizonari. Zu bakarrik santua, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, bakean horretan gizonari. Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztidun betierekoa. Santu guztien merezimenduak egun berean ospatzea ematen diguzu. Horren beste laguntzaile dugunez gero, emaguzu oparo eskatzen dizugun errokia eta barkamena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Apocalipsis. Yo, Juan, vi a otro ángel que subía del oriente llevando el sello del Dios vivo. Gritó con voz potente a los 4 ángeles encargados de dañar a la tierra y al mar, diciéndoles: no dañéis a la tierra ni al mar ni a los árboles hasta que sellemos en la frente a los siervos de nuestro Dios. Oí también el número de los sellados, 144.000, de todas las tribus de Israel. Después de esto, vi una muchedumbre inmensa que nadie podría contar, de todas las naciones, razas, pueblos y lenguas, de pie delante del trono y delante del Cordero, vestidos con vestiduras blancas y con palmas en sus manos, y gritan con voz potente: la victoria es de nuestro Dios, que está sentado en el trono y del Cordero. Y todos los ángeles que estaban de pie alrededor del trono y de los ancianos y de los 4 vivientes cayeron rostro a tierra ante el trono y adoraron a Dios diciendo: amén. La alabanza y la gloria y la sabiduría y la acción de gracias y el honor y el poder y la fuerza son de nuestro Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Y
uno de los ancianos me dijo: «Estos que están vestidos con vestiduras blancas, ¿quiénes son y de dónde han venido?». Yo le respondí: «Señor mío, tú lo sabrás». Y él me respondió: «Estos son los que vienen de la gran tribulación. Han lavado y blanqueado sus vestiduras en la sangre del Cordero». Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Kanta jaunari jai honetan, santo guztien horretan. Kanta jaunari jai honetan, santo guztien jaunaren adalurra eta lurra betetzen duena, mundua eta bertan bizi direnak, arkezarri baitu itxasoen gainean, arfinkatu lurrazpiko ibaien gainean. Jaunaren mendira norrigoko, haren toki santuan norregongo, eskuak errugabe eta bihotza garbi dituena, sasi jainkoetara jotzen ez duena. Kanta jaunari jai honetan, santo guztien horretan. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak, jainkoaren seme alaba izana baitaramagu, baita izana ere. Ona zergatik mundua ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok, orain jainkoaren seme alaba gara, gero izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu, Kristo agertu denean, haren antzeko izango garela, den bezalakoa ikusiko baitegu. Harengan itxaropen hau duen orok, garbitu egiten du bere burua, ura garbia den bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna zurekin, Eta zure espirituarekin,
Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo, al ver Jesús el gentío, subió al monte, se sentó y se acercaron sus discípulos. Y abriendo su boca les enseñaba diciendo: Bienaventurados los pobres en el espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados los mansos, porque ellos heredarán la tierra. Bienaventurados los que lloran, porque ellos serán consolados. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos quedarán saciados. Bienaventurados los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia. Bienaventurados los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Bienaventurados los que trabajan por la paz, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Bienaventurados los perseguidos por causa de la justicia, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados vosotros cuando os insulten y os persigan y os calumnien de cualquier modo por mi causa. Alegraos y regocijaos, porque vuestra recompensa será grande en el cielo. Jaunak esana. Tamalez, bizitzan gauzonak egiten ditugu, baino gauz onoiek tamalez ez dute fruitu haundirik. Pertsona onak izaten saiatzen gera, geure ingurukoei eta geure familiei laguntzen eta behaiekin egoten saiatzen gera. Herrien aldeko gauzak ere egiten ditugu. Eta tamalez, bizitzak ez digu saririk ematen. Ematen dizkigun sari bakarrak haue dira, askotan, nekea, itxaropenaren falta, gaixotasuna, eta azken finean heriotza. Orduan, ze sentido dauka? Ni ona egitea, eta besten ona ongizatea bilatzea. Ze sentido dauka? Gero, niri gaixotasuna, nekea, pixua eta heriotza etorriko balima zait. Hala da. Baina gaur ospatzen dugun festa hauxe da. Ez biziaren festa. Baizik eta bizian bizi behar dugun festa. Zer esan nahi detau. Askotan, saiatzen gera edo saiatzen ez barkau, geure buruan daukagu festa hau, ikutzen digu, edo ni ez naiz hainona. Edo egiten ditut hainbat gauz, baino festa honek ez du adierazten pertsona onak zeruan daudenik. Baizik eta adierazten du santuak daudela zeruan.
Orduan, zer da santutasuna? Ona egitea ez balima da, zer da? Santutasuna da hauxe, era simple bat. Eta danok gaude hortara bizitzea edo gonbidatuta. Bizitzan askotan esan deten bezala, fruitu handiak edo sari handiak ikusteko desiatzen gaude edo espero hortan, ez? Eta ez gera konturatzen sari asko ditugula, baino txikiak dira. Eta txarrena da ez gaituztela azetzen, baino konturatu ezkero gauz txiki hoiek asko azetzen du geure anima. Gaur goizean jaiki naiz, inungo minarik gabe. Gaur goizean gozaldu dut. Gaur eguardian bazkalduko dut. Gaur nere familiarekin izango naiz. Aman komunean egiten ditugun gauza dira. Santutasuna da hori. Gauz txiki hoiek jangoikoaren edo haunditasunaren presentziaz bizitzea. Besterik ez. Gauz txiki hoiek haundi egitea. Eta ez haundilek esperuen egotea, Aber noiz etorriko zaizkiten. Ez zaizkigu etorriko. Beraz, nik gaur konbidatzen dizuet galdera hau egitera zuen bizitzan. Zein gauz txiki ditut neure egunerokotasunean. Ja esaten dizuet, asko ditugu. Eta asko ez dira bost, asko dira. Eta hoiek, geure anima, geure bizitza azetzen dute. Eta hoiek, gauz txiki hoiek, jangoikoaren perspektibatik edo haunditasunaren perspektibatik ikusita eta bizita horrek eramango gaitu ja hemen zeruan bizitzea. Hori da, santutasuna. Hori da, gaurko festa. Pensamos muchas veces en la vida que, yo hago lo que puedo. Y en ese hacer lo que puedo, también hago lo que me interesa. Y eso es humano, pero estamos llamados a algo más, a la fiesta de hoy, al Día de Todos los Santos, a que seamos recordados nosotros también como grandes santos. No porque hayamos hecho grandes cosas, sino que porque hayamos hecho un gran milagro de convertir aquellas cosas pequeñas en algo grande. ¿Qué es entonces el pan y el vino que ofrecemos en el altar? Algo pequeño, pan y vino, que se convierten en algo infinito, enorme, cuerpo y sangre de Cristo. Allá en Calcuta, Madre Teresa de Calcuta, ante todo el sufrimiento que estaba contemplando, ante toda la situación que se le venía encima, le traían niños medio muertos, personas con lepra, que se le caían trozos de carne y un olor putrefacto del ser humano en descomposición. Le viene un buen hombre y le pregunta: Madre, ¿qué sentido tiene lo que haces? Madre Teresa agacha la cabeza, después de unos segundos le mira a este hombre a los ojos y le dice:
lo que hago yo, sé que es una gota en todo el océano. Sé que es una gota en todo el océano. Pero si yo no ofreciese esa gota, estos que se mueren no la tendrían. Y a veces tenemos en mente que lo que hacemos no sirve para nada. Y son gotas de agua viva, perfumadas de cielo, que vamos dejando en nuestro rostro al pasar, en nuestro rastro al pasar. Que nunca nos tienten ni el mundo ni el mal a desesperar por las cosas que hacemos, no. Es una gota. Quizá no cambiaremos nada, pero si ofrecemos esa gota a esa persona necesitada, algo puede brotar. Si no, nada brota. Y eso es también la caridad que depende de esa santidad que hoy celebramos. Saber que no tenemos el valor, el poder de cambiar grandes cosas en nuestra nación, en nuestro mundo, en nuestro universo, incluso ni en nuestra vida. Pero tenemos la opción de ir dando gota a gota. Porque si la playa le falta un granito de arena, es menos arena. Si el océano le falta una gota, es menos océano. Pues que nosotros, que eso que podemos hacer, si lo hacemos, estamos contribuyendo a que esa persona que recibe esa gota pueda disfrutar ya de lo que luego acontecerá en su vida, que es el trocito de cielo que luego va a vivir. Hauxe da gaurko eguna, hauxe da gaurko festa. Geure inderra, geure itxaropena, eta geure kristautasuna eta fedea ez dezagula ahaztu, eta jarri dezagula besteen zerbitzurako. Besteek zeru hori gozau ahal izateko. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa eta alguztidun zeru lurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santoaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa eta alguztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, aregirin piztuera eta betiko bizitza. Amen. Beren bizialdian lurraren gatz eta argi ziren santu guztien laguntzarekin zuzen dezaizkiogun geure otoitzak jaunari. Jaunak sor ditzala gaur ere eredugarri izango zaizkigun gizon emakume santuak. Jaunarekin batuago eta zenideekin eskuzabalago bizitzen ikas dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Elkar baita dezagun,
quienes no conocen el Evangelio reciban de los santos el testimonio de la única luz que da sentido a la vida, Jesucristo. Roguemos al Señor. Bere bizitzan nekeak pairatu zaituzten santuen ereduak lagun diezaiola sufritzen duten guztiei kementsu irauten eta bizimodu hobearen alde lehiatzen eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que un día nos reunamos con todos, junto con nuestros familiares, antepasados y amigos en gloria del Padre. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Nideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Atsegin bekizkizu jauna, santu guztien orimenez dakarkizugun opari gai hau. Eta egizu zugan hilezko raitortzen ditugunok, geure salbamena zarduratuak senti ditzagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gura bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri,
nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri. Pozez beterik ospatzen dugu gaur zeure hiri santua, geure ama dugun zeruko Jerusalem. Handitugu orain bildurik geure zenide zoriontsuak, beti eta beti zu goratzen. Aragoaz gu ere gogotsu fedearen bidetik erromes. Pozik ikusten ditugula zeruko argi ederrean Elizaren seme alabarik onenak. Horiek ditugu aldi berean laguntza eta eredu geure ahultasunean. Horregatik, santu hauekin eta aingeru guztiekin batean, bihotz batez, gorapen hau kantatzen dizugu. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santo agardeuek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiko kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztiko kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue gau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia.
Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren geure zenideak. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeure aurpegiren argitan. Ten misericordia de todos nosotros y así como María la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Honen bitarte zonekin eta honengan. Zuri jainko aital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezakun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea. Eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea alkarri. Oh
jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, santu guztien jaiegun honetan zu aitortzen zaitugu harrigarri zu bakarrik santu. Eta zeure grazia eskatzen dizugu. Zeure maitasun betea santutasun osora eraman gaitzazun, eta lurrean erromez goazenok mai santu honetatik, zeruan prestatuta duzun mai santura igaro gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharra, abiso. Biharrigandea hildako fededunen oroipen eguna Eukaristia 11etan ospatuko dugu. Mañana domingo, conmemoración de los fieles difuntos, la celebración tendrá lugar a las 11 de la mañana. Bihar hildako fededun egun honetan banatuko zaizue edo emango dira parrokian olako txartel txiki batzuk. Bertan 2024tik azaroaren batetik aurrera, gaur egun arte, azaroak batera, 2025ko azaroak batera, hil diren geure zenide guztiek edukuiko ditugu jarrita hemen txartel honetan izena bizen eta hildako egunarekin. Bihar beraiek oroituko ditugu eta beraien alde eskainiko dugu batiz bat Eukaristia. Jauna zurekin eta bedenkatzatzatela jangoiko algoztedunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta egun eder bat izan dezazuela.